Gorputzaren egitura. Altxaburua mutilek, ordoa! Osondo aurrak, baina dore gehiago jarri behar duzue, mugitu gorputzok! Eman beldurri gabe, Arnold! Ona, makurtu belaunakoan da, hori da! Utzi niri! Eskutur hori, Carlos. Hortxe dago jokoa. Ralfi gizaxoa, aurpegi iluna dauka autobusa garbitzen bera bakar-bakarra. Bere txanda da, Phoebe. Gainera beti ari gara bere lanak egiten. Nik askotan astindu diote zabagailua, baita hamsterraren kaiola garbitu ere. Egia da, atzo bertan eskatu zidan niri arrainontziko ura aldatzeko berandu ez iristeko futboleko entrenamendura. Benetan, muskiu, kondori honen beste eragin beharrarekin leher egindanako. Atxeden hartuko dut. Hartuko nuke robot bat lanak egiteko. Horrela ezkenuke autobusa garbitu beharrik izango. Izu, ametxe egitea librea da, ezta? Ara zer pentsatzen dudan. Zertarako da bizitza ahalik eta ondoen pasatzen saiatzeko ezpada. Esaterako baloia saskiratzen. Pilota efektuaz jaurtitzen. Edo nire jokoa lantzen. Hori da, muski, robot bat egingo dut. Lagunak, sekulako ideia daukat. Zi iruditzen zaizue, robot bat egiten badut gure lanak egiteko. Robota? Ze ondo! Ez! Orain arteko ideiarik txoroena iruditzen zain. Baliteke txorakeria izatea, ala ez izatea. Barkatu, Ralfi, eguzkitatik aldegin nahi dut. Ez zenuen benetan esango, ez da? Ezin duzu robot bat egin. Ez? Zer jokatzen duzu? Jokatu? Robotik egiten espaduzu ez dago beisbolik, ez askibaloirik eta ez futbolik. Eta zeuk egingo dituzu zer egin guztiak nahi duzu hori jokatu? Beno, nik denon laguntza behar dut. Baina robota egindakero inork ez dugu lanik egin beharko. Baliteke egin ahal izatea. Hori ezin dugu jakin hasi arte. Hori da, Wanda. Kisa, apustua egina dago. Geldik autobusa! Gertatu zaio autobusari. Junturaren bat edo errezaiola ematen du. Autobusera aurrak, larrialdi bat da. Andereño, itxaron! Ezin dugu itxaron, gaur gauza asko egin behar ditugu. Bakarrik dugu hastia, saioak egiteko erratzeko saltsan sartzeko. Barrura, Ralfi. Pentsatzen nago hau ez ote den beste. Ez ezin du izan. Barkatu Andereño kizkurne, baina garrantzi handiko gauza bat egin behar dut. Orduan autobus egokian zaude, Ralfi. Orain goazen lekuan denontzako zeregina izango baita. Iritsi gara! Munduan bakarra den atsegin bermatuzko zerbitzua eskaintzen duen gorputz lantegia. Begira zenbat gauza dagoen hor. Robota egiteko behar dudan guztia. Nola pasatuko gara beste aldera? Beste aldera? Heldu behar gaitu! Aha! Heldu gaitu! Jo, hau gehiegi da. Mundiala.
Adi orbean! Zenbat denbora ikusi gabe, Valeri? Ezagutzen dute elkar. Aurrak, ona radiusulna humerus, gailu magikoen mekanikari trebeena. Humerus gure besoko ezurra bezala, edo humerus benetan umoretsua zarelako. Ederra. Carlos! Autobus nautikari buruz dakidan guztia erakutsi zidan aditua da. Eta antza denez dena aztu duzu. Edo bestela autobusak nortasun bikoitza hartu du. Edo murriztagailuaren atzeko junturaren bat erreda eta okerrezpanako oraindik bermean dago. Begiratuko dizut, baina une txarrean zatoz, beste bezero baten zain nago. Ni baino garrantzitsuagoa? Inor ez dazu baino garrantzitsuagoa, nire torloiu polita. Nire torloiu polita? Has gaitezen lanean! Orain ez dago inor begira. Hasiko gara robota egiten? Ez dela ondo aterako esaten dizuet. Ez dakigu nondik hasi ere. Oso erraza da. Robot bat egin behar dugu, baina nire itxurakoa. Honelakoa? Benetan nabil. Ezin da zaila izan. Honelako tramankulu bat hartzen da eta gero beste honen gainean jarri. Orain txenator. Adi nire gurpil orztuntxo! Kontu zene volante birakaria! Piztu! Autobusak ez du inoiz itxura hori azaldu. Garbi dago ez dela junturarena. Egazkin bihurgailua ote da ba. Barkatu, Andereño. Pentsa zeran nahi duzula. Zerbait eraiki. Zer eraiki nahi duzu ba? Etorkizun berria eta hobea agian edo zure eginkizunak egiteko robota? Ba, azkena esan duzun horren tankerakoa. Ezin da robot bat eraiki norberaren gorputza ondo ezagutzen ezpada. Ezagutzen duzu zurea, Beno, ondo ez. Zure gorputzak oinarria behar du zutik eusteko. Egitura baten beharra dauka. Eta horretaz gehiago jakiteko daukazue, nire megatoi azpikopiko kineto azterketoskopio berezia. Maka lagunentzat, eta ondo gordeta daukat, miatzen ibiltzen diren umeek ez aurkitzeko. Oso argien eindar motelgarri distiratxua. Hala uste dut? Entzun duzu, Ralfi? Egituran dago gakoa. Aditu dut, Andereño. Begira, gorputza nola dabilen jakiteko, egiturari buruz jakin behar dugu. Baina zer ikusi dauka makak honekin. Zertareko ote da boto jau? Hala, ikusi hor zenbat ezur. Horein ulertzen dut, nire ezurrek izan behar dute Andereñoak aitatu duen egitura. Ospela. Zera, ez alduzu eotzik. Badirudi gorputzeko beste atal guztiak ezurretan oinarritzen direla. Eta ezur batzuk kaiola txikiak dirudite. Bihotza eta birikiak bezalako atal bigunagoak babesteko. Ikusten? Hori da! Nire robotak egitura behar du. Ezurrak bezalako zati gogor batzuk aurkitu eta eginda daukagu Ralfi robota. Bai! Ez aztu apustua egin dugula. Aztu? Irabazi egingo dut eta. Orain denok atzera! Zera agintzen dizut, Ralfi robota. Egin jotarteko bat! Egin behar dira. Autobusa garbitu, jarlekoak astindu, leio guztiak uraz. Konzentratu egin behar dut. Entzun ondo, Ralfi robota. Egin jotarteko bat! Agudo! Egingo didazu otarteko bat, mesedez? Mesedez? Eta erdia eskatuzkero? Ez da ez mugitzen ta ez makurtzen. Ez du ezertxo ere egiten. Ralfik bezala orduan. Non dago Arnold? Hemen atzean nago. Oi, bala, ikusi hori. Arnold oinetakoak lotzen zer du horrek ikustekorik.
Erreparatu ondo. Arnolen ukondoak erditik tolesten du besoa. Hor dago Ralfi robotaren eta gure arteko aldea. Orain ulertzen dut. Ezurrek berez ez dute mugimendua ahalbidetzen, beraien artean giltzatuta egoteak baizik. Egia da, giltzadurei esker mugitzen dira gure ezurrak, ez joan inora. Harin ibili, Ralfi! Une batetik bestera etorriko da radiosen beste bezeroa! Irten naiteke orain? Aurkitu duzu non dagoen arazoa? Gauza bat behintzat ikusi dut. Levitazio lotura zulatuta dagoela. Ene, barkatu eneko itxuna. Esturirik egin, Barkatu, Andereño, baina pentsatu lotura batzuk egin behar dituzula, eta ez dakizula, nola... Zer esan nahi duzu? Jende egokiarekin harremanak? Telebista kable bidez ikusteko lotura? Ala, ezurrak mugitzeko giltzaduren loturez, ari zara? Azkena esan duzun horren tankeran. Guztiaren erroa lotura kondo egokitzea da, gazte. Zera, lanari ekiteko garaia da nire bezeroa etorri baino lehen. Ikusten giltzadurok? Ate erro hau guztiz aproposada. Atzera eta aurrera egiten du, baina ez alboetara. Ralfiren ukondoko giltzadura bezala. Dutxarako buru hau berriz alde guztietarantz mugitzen da. Ralfiren sorbalda bezalaxe. Ba ikusi honen giltzadura moduak. Gure bizkarrezurra bezala, aukerakoa okertzeko eta makurtzeko. Orain mugituko da eta nik egiten dudan guztia egingo du. Nire lehengo eskolan etziguten usten mugitzen zen robotik egiten. Kixa, onertu behar duzu umeen historiako ideiarik bikainena izan dela. Ikusiko dugu, Ralfi, ikusiko dugu. Ralfi, harrigarria da. Bai, antzandia hartzen diot neure buruarena. Nik agintzen dizut, Ralfi robota. Makurtu zure jaun eta jabearen aurrean. Ralfi paregabearen aurrean. Ez da makurtzen. Neu ere nintzateke makurtuko. Ez da barregarria. Ez dut ulertzen. Badu egitura ezurrekin. Badu malgutasuna giltzadurekin. Zergatik ez daba mugitzen? Aha, galdu egin duzu, Ralfi. Ez horixe. Ni mugitu albanaiz, hori ere bai. Benga lagunak, asmatzen dugun. Ze egin behar zaion robot horri mugitzeko. Botoi gorri urdin hori zerbaiterako izango da. Ze ikusten da, ze ikusten da. Giharrak ikusten dira ezurrei gora eta bera eta atzera eta aurrera eragiten. Egin hori berriz. Hori da, horixe falta zen. Zure giharrak dira ezurrak mugiarazten dituztenak. Horra, hor, gure robotak ez zuen gihar bat bera ere mugitzen. Ez diogulako giharrik jarri. Beno, denok zenekiten hori, ez da? Baina nondik aterako ditugu giharrak? Moski! Nik helduko diot. Ikusten duzue? Benetako giharrek bezala egiten dute. Batek alde batera tira, Eta besteak beste aldera? Horrek badu zentzua, zeren nire ikerketen arabera, giharrek beti tiratu egiten dute, inoiz ez bultza. Behar bada denon artean tiratzen badugu lortuko dugu Ralfi robota mugiaraztea. Guazen probatzera! Imaginatzen nuena baino handiagoa da. uste dut oraingoan ibiliko dela. Ze antolaketa txundigarria. Ezurrekin egitura hartzen du. Giltzadurekin malgutasuna lortzen du. Eta giharrekin mugimendua. Beno, alde handia dago lehenengo egin dugunarekin garbi dago. Kixa, pentsatzen dut jeloskor zaudela nirekin apustua irabazi dudalako. Baina ez du axola. Ze gainera denok libratuko baikara lanak egitetik nik esaten dudanean Ralfi robota garbitu autobusa. Aizue, mugitu egin dela uste dut. Aizu! Nora ote doa? Ralfi, egin zerbait! Gelditu! Nik agintzen dizut, gelditu! Tira, gelditu! Hobe nuen gaur etxean! Itzazula esan, Arnold! Andereño Pittsburghe, kontuz!
Ralfi robota! Andereño kizkurne, kendu paretik! Andereño, ondo zaude? Ondo baino beto nago, Ralfi. Txundituta zure asmo onarekin. Barkatu, Andereño, nik ez diot esan hori egiteko. Bai, Ralfi, esan diozu. Entzun egin dizu esan diozunean, garbitu autobusa. Ai, lagundu! Ni eta nire hau handia. Ralfi, egin zeo zer! Baina zer? Hartu agintea, mutiko! Erakutsi norden nagusia. Arrazoi duzu, Humerus jauna. Deitu Radius. Aizu, nagusiari zaizu izketan. Utzi behan! Hori hobeto dago. Usteko esan dizut! Ez dizut esan autobusa garbitzeko, usteko baizik! Ez dauka usteko itxurarik lana amaitu arte. Edo gurekin amaitu arte. Egin zerbait, Ralfi! Zer! Heldu arazoari, Ralfi! Beharko heldu! Pentsatu zure gorputzak giltzadurak eta giharrak behar baditu mugitzeko. Orduan, badakit! Giharrik gabe ezingo da bat ere mugitu! Ondorio bikaina, Ralfi! Baina, nola kenduko dizkiot giharrak? Lagunduko dizut, Ralfi! Aupa, Kixa! Eskerrik asko! Torri hona! Venga, Kixa, giharrak geldiaraztea lortu behar dugu, eta giltzadurak askatzea. Ezurrak ere kendu behar dizkiogu robotorri den hankazgora ipini baino lehen. Ja! Kixa, emaidezu bihurkin bat hortik. Apustua haztuko dugu eta egin behar duzuna. Jatorra zara, Kixa! Giltzadurarik gabe, ez da mugituko. Giharrik gabe, ez da mugituko. Pena handia ematen dit hau egin beharrak, baina ez dago beste irten biderik. Amogu ematen dit robota desegiten ikusteak. Mutikoak sekulako lana egin du. Hori da gure, Ralfi. Mugimendurik gabe, ez da ezer! Ondo altzaude, Ralfi! Oraingoan baiseko gelditu duzula. Atzera egin behar dut esandako guztiaz. Robota ez genuen horren lagungarria izango. Ez daukazu esan beharrik. Saiatu naiz, saltsan sartu ere bai. Eta zertan geratu da nire lan guztia. Ez goibeldu, Ralfi. Ez duzu okerrik egin. Bai, bide honean zindoa zen. Eta denok ikasi dugu, guk bezalaxe robotek ere ezurrak, giltzadurak eta giharrak behar dituztela mugitzeko. Hurrengoan hobeto aterako zaigu. Hala espero dut, laguntza ona zaila izaten da aurkitzen. Ara, muski, eskerrik asko unkituta nago. Guzti honetatik aterako zenuen ikasbideren bat, ez da, Ralfi? Bai, ni bezala mugimendu guztiak egiteko gauza zarenean zaila dela hobetzen. Bai! Gure autobus magikoa espaldin bazara, jakina!
Junturari ezitzaion ezer ere gertatzen ene tximeleta aritxoa, eta zuk bazenekien. Azkenean ez da etorri itxaroten zenuen beste bezeroa. Bai, etorri dira. Beti esaten dudan lez? Autobus magikoa, mesedez. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa. Autobus magikoa, mesedez. Erantzun autobus magikoa. Gauza bat esango dizut, Moski. Lehenengo aldia da balerik Kizkurnean dereñoak. Robot batekin egindako lana ordaintzen didana. Erantzun, mesedez. Gorputz lantegia, ondo dagoena hobetzera datorrena. Kaixo, autobus magikoko ekoizleak esan dit zuri deitzeko. Gorputzaren mekanikari buruzko atala ikusi dut eta uste dut gorputzari buruz baino gehiago dakizula gauza konpontzen. Hala uste duzu? Zergatik ba? Ba, esaterako giza gorputzean erakutsi dituzun, baino zure eta giar askoz gehiago daude. Ez egin dudarik. Baltzenekien soilik eskuen 27 ezur ditugula eta 14 giar behar direla aurpegi barregarri bat jartzeko? Harrigarria da hori. Eta tendoiak eta lotailuak zer, ez dituzu aipatu ere egin. Arrazoi duzu, baina ezin da dena erakutsi ordu erdiko saioan. Lotailuak ezurrak giltzadurei lotuta eusteko zuntz trinkoak dira. Oiei esker ez dira okerreko aldera mugitzen. Eta tendoiek giarrak eta ezurrak elkarlotzen dituzte salto eta jauzi egin aldezagun. Gizakia ez da horrela dabilen bakarra. Jakina ez. Katuak, txakurrak, zaldiak, sugeak, arrainak, muskerrek ere ezurrak, giltzadurak eta giarrak behar dituzte mugitzeko. Beste animalia batzuek, intsektuek adibidez, ez dute ezurrik. Azal gogor bat daukate kanpoko aldean barruko giarrekin lotuta, eta horri esker mugitzen dira. Bai, baina ezurra giltzadurak eta giarra baino gehiago behar da benetako robot bat egiteko. Bateria edo indarra emateko makinaren bat behar du, eta buru bat dena kontrolatzeko. Ralfi robota burugabea dela esan nahi duzu? Ba bai, hala uste dut. Beno gauza bat esango dizut. Burugabea izateko izozki oso goxoa egiten duela. Eskerrik asko deitzeagatik.